Ainhoa, ezkerra maila bat gora, eskuma hiru maila gora. Onaino. Bai. Hor geldik aurratu apurtxo bat oina. Ez ez aurratu dagoeneko. Bai. Aurra batzen. Bale. Egigo ahi gora. Horaino? Bai, eskuma ona. Bale. Hirugarren lotura egitera noakin, eta egin da. Bai. Arbatu ona. Beatu ona. Ei. Kaixo. Listo, oinak batu bat oinak. Hola, hola xe! Bai, eskuak ondo dago, zaldatuta, kanpotio barura, primera, andena ondo. Grabatzen jarri naun. Bagoaz, Mikel, Mikel, kamera, bagoaz eta... Ia, begiratu ona pixka bat, Ainhoa, eta listo. Grabatzen, Mikel, abisau. Konfidantza zire izena oiukatutakoa, vale. Luze aurrea. Mikel, bai? Bai! Vale, dena ondo, eh? Bai! Luze aurrea, ire izena oiukatutakoa. Vale. Bagoiaz, iru, bi, bat, Ainhoa! Ua! Ainhoa! Ua! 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 Ara, parte. Ainhoa! Ua! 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 Ara, parte Ainhoa por aquí. Kaixo! Con miedo de que se caiga. Saluda a la cámara, a todos. ¡Hola! Joder, tío. Pensaba que se me caía, Eso. ¿Eskuak? Vale. Vale, vale. Yup, hemen. Yup. Let's go. Pisatzen dut, pisatzen dut. Manténdola, eh. Bai. Vale. Diepa, es que ricasco, eh. Joder, ya tienes que aguantar aquí, me cago en la leche. Yay, que me mareo. Listo.